urteko egun kutxunena koloretsuena zaratatsuena dute Tolosan. Zongiro ona, eguraldia behintzat, euririk ez duiten da, bueno. Marilyn ere ikusi dugu beti bezain eder, bere gonaren dantza menean hartu nahian. Que siente el carnaval de Tolosa es un sentimiento, bueno, que te llena totalmente. Eta tolosarrak noski, arro, eta arro bezain zoro. Arlo todo, musika jarri, ambientea eta jende animatzeko. Margari Fitness tolosarren gerruntzeren bueltako gantza omen dena kirolarekin deusestatzeko, katarsi kolektiboari erantzunez. Ikusi dugu tolosar jendea tripatatzen hasiara da, hau arazonekin amaitu behar dugu. Frankok berak ezpaitzuen lortu, Tolosako inauterien debekua indarrez gauzatzen. Humorez hartzea dena. Iraganetik oraingo errautsak, eta Botsuanan elefante hiltzailea zen Borboi erregearen irudiari ere trufa. Nos hace mucha ilusión a la reina Sofía y a mí estar en estos carnavales. Hartara, hauek guztiak nahiko arrazoi Tolosan den mundua iraulita dagoela ondorioztatzeko. Etxeko orkezleak zer eta torero kontuak atera orain.